Astelenarekin abiatu du Bizkaiko metalgintzak astebeteko greba lanuztea deitu duten Laben, Komisiones Obrerasen eta UGT-ren arabera Bizkaiko metalgintzako grebak 95% jarraipena izan du. Goizeko txandan hain zuzen ere azken negoziazioak huts egin ondoren grebarako deia egin zuten joan zen ostiralean Bizkaiko metalgintzan. Sindikatuek ez zuten onartu enpresaburuen azken proposamena. Hala patronalak salatu du Komisiones Obrerasek, Labek eta UGT-ek ez dutela Bizkaian onartu nahi Araban sinatu zuten ituna hobetzen duen eskaintza. Enpresaburuen elkartaren deiari erantzunez, ostiralean lan harremanen kontseiluen Bilboko egoitzan elkartu ziren eguerdian patronala eta 4 sindikatu nagusiak, baina gutxi iraun zuen bilerak. Patronalak esan zien bere azken proposamena besterik ez duela eztabaidatu behar eta sindikatuek erantzun zuten ez dela nahikoa. Beraz, Bizkaiko metalgintzako 56.000 langileak grebara deitu dituzte ostiralera arte. Urteko 3. greba sorta da eta aurreko biek erantzun zabala izan dute. Arratsaldeon guztioi, berez bi deialdi daude lan hitzarmenaren negoziazioan bi taldetan banatu direlako sindikatuak, batetik ELA ordezkarien 40%arekin eta bestetik Komisiones Obreras, LAB eta UGT 49%arekin. ELAk salatu du patronalak ez duela haiekin negoziatu nahi ordezkari gehien dituen sindikatua izan arren eta aurreko bileretan bezalaxe patronalak Komisiones Obreras, LAB, UGT 3koari soilik erantzuten diola, baina horiekin ere ez da gustora azaldu patronala, arduragabe deitu die bere azken proposamenari ezezkoa emateagatik eta justifikaziorik ez duen greba bati eusteagatik. 3 sindikatuek Portugaleten deitu duten manifestazioa eta jende asko bildu da bertan negoziatzeko prest daudela nabarmendu dute, patronalak eskaintza duinak egiten baditu. Argi utzi nahi dugu oso positiboa ikusi dugula jarraipena, oraindik zehazki datuak edo zehazten gaude, baina esan dezakegu jarraipena 95% ingurukoa izan dela, eta hortaz oso positiboa ikusten dugu. Zentzu horretan, prest gaude borrokan jarraitzeko, prest gaude mobilizatua jarraitzeko. FBMek metaleko langilei esan zien avarizioso batzuk direla. Bueno, gogoratu nahi dugu horiek esaten dutenek artetze 8 milioi euro euki ditu etekinetan. Ormazabal taldea 10 milioi. Tekuni bat, Zidenor taldea 25 milioi. Eta horiek deitu dute avariziosoak metaleko langile. El seguimiento ha sido, como en las ocasiones anteriores, ha sido muy mayoritario. Y bueno, lo que está demostrando los trabajadores es separando la producción y la actividad en las fábricas, lo que quieren es renovar sus condiciones de trabajo de una manera digna. Bizkaiko metalgintzako piketen goiza Trapagaranen hasi da, produktos tubularesen eta ez da langilerik sartu lantegian. Ondoren piketea Amazonek alboan duen biltegira mugitu da. Bertako langilek ere greba baitute gaur. Izan ere, Ameriketako Estatu Batuetako marketing egutegiaren arabera, Cyber Monday da gaur, Gabonen aurretik internet bidez erosketak egiteko egun apropos gisa saltzen dute, eskaerak aurreratzeko eta horren bidez eguberriak hurbildu halako atzerapenak eragozteko. Eguna hotsa altxatzeko erabili nahi izan dute ordea Amazonek Trapagaranen duen banaketa zentroko langileek eta 24 orduko greba antolatu dute. Fernando Ortega, Labek Trapagarango Amazon lantegian duen ordezkaria. En primer lugar, para denunciar que el rechazo absoluto de la empresa a cualquier tipo de negociación. No se quieren sentar a negociar con nosotros sin absolutamente ninguna mejora. Para reivindicar también un convenio propio de centro para Amazon Trapagarán, un convenio de centro que se adapte a la realidad y a las características de una actuación logística como la nuestra. Y en todos los sentidos, en el tema salarial, respecto a jornadas, categorías profesionales, turnos, descansos, etcétera, etcétera. Bada Cyber Monday eguna baliatuz Amazoneko langileek egin bezala, Correosen ere greba eguna da gaurkoa. Sindikatuek salatu dute Correoseko plantillaren lan baldintzek okerrera egin dutela eta egoera jasanezina dela. Goiz honetan mobilizazioen bidez eskatu dute egoeraren hobetzea. Euskal Herriko 4 hiriburuetan jaso direlarik protestak 11 telebista Gasteizen izan da eta hor LAB sindikatuko Pedro Javier Márquez del Pozok azaldu duenez zuzendaritzak bere horretan jarraitzen badu mobilizazio gehiago antolatuko dituzte. Bideo honetan pausu bat besterik ez da,
eta enpresak eta Korreoseko zuzendaritzak edo gobernuak jarraitzen badute jarrera honekin eta hauko egiten badiote gure aldarrikapenei erantzuteari, jarraituko dugu borroka honekin eta gaurko greba egun hau gatazkaren hasiera baino ez da izango. Gaur, astelnarekin amaitzen da oposizioko alderdiek Euskal Autonomia Erkidegoko 2023ko aurrekontuen proiektuari osoko zuzenketak aurkezteko behin betiko epea eta Eusko Legebiltzarreko mahaiak abenduaren 2an kalifikatuko ditu. Abenduaren 9an egingo dute Euskal Herria Bilduk, Elkarrekin Podemosuk eta PP Ciudadanosek aurkeztutako osoko zuzenketak eztabaidatzeko osoko bilkura, baina Eusko Jaurlaritzak atzera botako ditu. Proiektuaren onarpena bermatuta baitu EAJak eta PSek gehiengoa baitute Gasteizko Ganberan. Negoziazio prozesua azaroaren 9an hasi zen, baina 3 elkarrizketa sorta egin ostean negoziazioak huts egin du. Legebiltzarreko izapideak abenduaren 14an jarraituko du zuzenketa partzialak batzordean eztabaidatzen eta Eusko Legebiltzarrak abenduaren 23an onartuko ditu. Datorren urterako aurrekontuak Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemosiu izan ziren, hain zuzen ere Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuarekin aurrekontuen negoziazioa itxitzat eman zuten lehenak. Joan den aste artean 3. bilera bat egin zuten, baina ez zuten lortu jarrerak hurbiltzea. Bada osoko zuzenketa aurkeztu dio goiz honetan aipatu aurrekontuen proiektuari Euskal Herria Bilduk zuzenketa partzialak ere aurkeztu dituzte. Maigelen Iriarte Parlamentuko bozeramaileak hartu du hitza ekimena eta gero entzun. Urten aurrekontuen tramitazioak gauza bat argi utzi baldin badu izan dela batetik gobernuak ez duela akordio batera iristeko inolako asmorik izan, eta bestetik aurkeztu duen aurrekontua onartu aurretik iraungita dagoen aurrekontu bat dela. Gobernua bera, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PS, ari dira orain proiektuan agertzen ez diren neurriak iragartzen, izan garraio publikoaren deskontuak, izan familientzako laguntzak. Hau da, azken batean, aitortzen ari dira euren aurrekontua ez dela nahikoa, motz geratzen dela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritarron beharrak asetzeko. Bestaldetik atzoko egunean manifestazioa egin zuten Gipuzkoako hiriburuan Zubietako erraustegia ixteko eskatu eta kontrol demokratiko zorrotza aldarrikatzeko. Donostiako kurselean ekin zuten protestari orain bai gelditu elkarrizketa konponbidea lelopean, erakundei eta ordezkariei interpelazio zuzena egin zitzaienan eta Marke Lolano Gipuzkoako aldun nagusiari eskua luzatu zioten konponbide bila denak batera elkartu ahal izateko. Prebentzioz gelditu osasuna eta ingurumena bermatzeko eta elkarrizketa. Bihar bertan, Marke Lolano diputatu nagusi jauna, bihar bertan, hitzordua jarri, egoera honi, denon artean aurkitu behar diogu irteera. Kiroletara salto, Arabako bola jokoa, iragana eta etorkizunaren arteko zubia Arabako kirol honek ez du zer ikusirik ezagutzen dugun bola jokoarekin. 15. mendean hasi ziren arabarrak aipatu jokoa praktikatzen eta Hamaika telebistak gertutik ezagutu gura izan du. Laura Ondaita, bola jokalariak adierazi digunez Arabako tradizioa eta kultura indartzen duen kirola da bola jokoa. Aintzinean, 1000 pertsona inguru bazkideak ziren, baina orain adibidez aurten, 2022an, 633 bazkide gara, eta bai batez ere lautadan. Adibidez, mendialdean oso bolatoki gutxi aurkitzen dituzu, lehen bat zeuden gehiago, baina orain batez ere lautadan. Gasteizen adibidez, badaude bolatokiak, baina taldeak bereziki ez daude. Osea, bai, gehienetan jolasten ditugunok gara herri batekoak. Eta eguneko lerroburekin bukatzeko kultur arloan Nerea Ibarzabalek irabazi du Baionako bertso saioa eta lehen itzuliko puntuak batuta ia ziurtatuta du Iruñerako sailkatzea. Datorren astean argituko da nortzuk arituko diren finalean. Tira Baionalen agurretan gerlari diruditenak, izaten dira ahuleziak, nun gorde ez dakitenak. Loa, gosea eta umorea, dauzkat lekutik irtenak, beste pixkaten luzatzen zaizkit, itolarri sentipenak,
ze ondo justu hau behar zuen nire nerbiosistema. Lerroburuak hauek iritsi eguneko argazkiari heltzeko unea. Bizkaiko metalgintzako langileek 7. greba eguna dute gaurkoa, aste honetarako deitutako lehena. Azken negoziazioak huts egin ondoren, grebarako deia egin zuten joan zen ostiralean Bizkaiko metalgintzan sindikatuek ez zuten onartu enpresaburuen azken proposamena. Aiara Durreta. Bizkaiko metalgintzako langileek 7. greba eguna dute gaurkoa, aste honetarako deitutako lehenengo eguna izan da gaur. Lehenengo greba eguna izan da gaur, eta gehiengo sindikalak deituta, hau da Comisiones Obreras, LAB, UGT, CNT, SGT eta SK sindikatuek Portugaleten manifestazioa egin dute, eta elak deituta aldiz Bilbon egin dute manifestazioa. Izan ere, 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen, eta sindikatuek salatzen dutenez, patronalak negoziazioa blokeatzen du. Joan den ostiralean azkenekoz bildu ziren patronalarekin, eta FEDEMek proposamen bat aurkeztu zuen. Hau da, KPI-aren araberako soldata igoerak proposatu zituen. Hala ere, sindikatuek beste proposamen bat eraman zuten, baina FEDEMen hitzetan ez zuten FEDEMen hitzetan aurkeztutako proposamena sinatzekoa zen. Hala, sindikatuek ditutako 5 greba egunetara eutzi diete, eta aipatu bezala gaur astenetarako ditutako lehenengo greba eguna izan da, eta sindikatuen hitzetan gainera oso arrakastatsua. Argi utzi nahi dugu oso positiboa ikusi dugula jarraipena, oraindik zehazki datuak edo zehazten gaude, baina esan dezakegu jarraipena 185 ingurukoa izan dela, eta hortaz oso positiboa ikusten dugu. Zentzu horretan, prest gaude borrokan jarraitzeko, prest gaude mobilizatua jarraitzeko. FEDEMek metaleko langilei esan zien avarizioso batzuk direla. Bueno, gogoratu nahi dugu horiek esaten dutenek artetze 8 milioi euro eukiditu etekinetan. Ormazabal taldea 10 milioi. Tekuni bat, Zidenor taldea 25 milioi. Eta horiek deitu dute avariziosoak metaleko langile. El seguimiento ha sido, como en las ocasiones anteriores, ha sido muy mayoritario. Y bueno, lo que está demostrando los trabajadores es separando la producción y la actividad en las fábricas. Lo que quieren es renovar sus condiciones de trabajo de una manera digna. Bizkaiko metalgintzako grebak 185 jarraipena izan du goizean antolatzaileen arabera, piketen goiza Trapagaranen hasi da, produktos tubulare zen eta ez da langilerik sartu lantegira. Ondoren bat egin dute Amazoneko logistika zentroko langileen grebarekin bertan izan da Aiara Durreta lankidea. Goizean goizetik Trapagaran inguruan elkartu dira hainbat langile, 100 langile izan ere gehiengo sindikalak bertan Trapagaranen piketeak deitu ditu eta lasai hasi da 5 eguneko grebaldia. Lehenengo egunean tentsio une batzuk egon arren, lasaitasuna izan da batez ere nagusi lehenengo greba egun honetan. Piketea lasaiak izan dira, tentsio momenturen bat ere egon da, baina ertzaintzaren jarreragatik, eta valorazio oso positiboa egiten dugu. Lasaia izan da piketea, egon dira momentu bat, puntu bat, tentsoagoak, ertzainak identifikazioak eskatu dituelako, baina horretaz aparte pozik, eta ere momentu oso polita egon da, ze Amazoneko langileak greban daude, eta da Amazoneko lehenengo greba Europa mailan, eta hor egon da elkartasuna, klase elkartasuna, Amazon eta metaleko langileen artean.
Artean akordiori gabe jarraitzen dute Bizkaiko metalgintzan, enpresa buruen elkartearen deiari erantzunez, pasaden ostiralean lan harremanen kontseikoaren Bilboko egoitzan elkartu ziren eguerdian patronala eta lau sindikatu nagusiak, baina gutxi iraun zuen bilerak, gainera hurrengo hitzordua ez dago zehaztuta. Bizkaiko metalgintzako langileek 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen eta sindikatuen esanetan patronalak negoziazioa blokeatzen du. Izan ere, 2021 bateko abenduan iraungi zen lan ituna eta orduztik dagoeneko 6 greba egun egin dituzte sindikatuek deituta. Batetik, udaberrian 3 greba egun egin zituzten eta udazkenean beste 3 greba egun. Hala ere, udazkeneko grebaldietan ez da egon batasun sindikalik izan ere, elak batetik eta gehiengo sindikalak bestetik grebak deitu dituzte. Edo nola ere ostiralean bildu ziren azkenengoz FEDEN patronalak eta sindikatuek eta bilera hori laburra izan zen eta ez zuten akordiorik lortu. Hala momentuz akordiorik gabe jarraitzen du Bizkaiko metalgintzak eta ez dute beste hitzordurik zehaztu gainera. Ekarri zuen proposamen bat, gehiengo sindikalak beste proposamen bat jarri genuen mahai gainean eta esan zigutena izan zen ez. Guk ekarri dugun proposamena da sinatzeko eta bestela fuera. Orduan, bai, deitu zuen egun batetik bestera maila, baina ez negoziatzeko borondatearekin. Bueno, 5 greba egun ditugu, lehenengoa egiten ari gara berezku dago gu. Argi daukaguna eta sektorea argi duena da jarraituko dugula, borrokatzen, eta patronalak ikusi beharko du zer egiten duen deitz. Eta baina hala ere patronalak argi eta garbi utzitzun negoziatzeko intentziorik behintzat ostiralean ez zuela, bere dokumentua, bere proposamena inposatuz gehien bat, eta zentzu horretan, guk greba jarraituko ditugu, beti ere negoziazioari eskua zabalduz, baina borroka eta mobilizazioari ere. Ordea aipatu dugu Lerroburuetan ere egun osoko greba egiten hasi dira Trapagarango Amazonen zibermundiarekin. 3 gauza eskatu nahi dituzte gaurko protestarekin Labek Zabalduriko ohar batean azaldu dutenez. Lehenbizi salatu nahi dute enpresak edozein negoziazio motari uko egiten diola. Bigarrenik hitzarmen propioa galdegin nahi dute eta hirugarrenik adierazi nahi dute nazkatuta daudela, gero eta asteburu gehiagotan eskatzen dietelako lan egiteko inolako pizgarririk eta saririk gabe. En primer lugar, para denunciar que la empresa, el rechazo absoluto de la empresa a cualquier tipo de negociación. No sé quién se sienta a negociar con nosotros sin absolutamente ninguna mejora. Para reivindicar también un convenio propio de centro para Amazon Trapagarán, un convenio de centro que se adapte a la realidad y a las características de una actuación logística como la nuestra, y en todos los sentidos, en el tema salarial, respecto a jornadas, categorías profesionales, turnos, descansos, etcétera, etcétera. Y también para demostrar nuestro hartazgo, para mostrar el hartazgo de la plantilla por estar cada vez trabajando más fines de semana, cada vez más sábados, cada vez más domingos, sin ningún tipo de incentivo, sin ningún tipo de gratificación, mientras vemos como esta empresa, esta gran multinacional llamada Amazon sigue generando año tras año beneficios económicos estratosféricos. Esperemos que la empresa reaccione y se siente de verdad a negociar con nosotros. Badaitzakia berari iritzita greba eguna dute gaurkoa Korreoseko langileek ere. Nerea Garzia. Pasaden astean ostiral beltza izan zen eta osteko astelenean egiten ohi den moduan, Cyber Monday deituriko eguna izan da astelen honetan. Hau da, sarean edo online erosketak egiteko eguna. Izan ere, urtean pakete gehien banatzen den egunetako bat da. Eta hain zuzen ere, egun hori baliatu dute Korreoseko banaketa zerbitzuko estatu osoko langileek eta Euskadiko Amazoneko langileek greba egiteko. Salatzeko, Korreoseko langileon, bai soldata, baita lan baldintzak guztiz jasanezinak direlako, ez esate baterako, azkenengo 10 urteotan, galdu egin dugu, 20% inguruko kopurua gure erosteko almenean, eta horrekin batera ere, lantokietan langileen gabezia sistematikoa da, ez? Lan kontratazio falta izugarria dago, eta horrekin batera lehen presio etengabeak dira.
Astelen honetan egin duten mobilizazioa lehenengoa da, eta Korreozen sindikatuen arabera, egoera aldatu ezean salaketak eta aldarrikapenak indartuko dituzte. Guk enpresari exigitzen dioguna da, behingoz eseri behar dela negoziaketetan hasteko, konbenio berri baten negoziaketekin hasteko, izan ere, dakagun konbenioa, hitzarmen kolektiboa da, 2011 urtekoa, eta argi dago guztiz zaharkitua dagoela, KPIa edo kontsumorako prezioen indizearen igoerari lotuta egotea gore soldata, hori alde batetik, eta bestetik ere, adibidez egiturazko plaza huts guztiak benetan betetzea, azkenengo mende honetan galdu egin ditugun milaka eta milaka lanpostuen berreskurapena, eta besteak beste asteko 35 orduko lanaldia ezartzea, ez? Amazon Euskadik berriz bere hitzarmena gaur egungo egoerara egokitzea eskatzen du, ezaugarriak errealitatera egokitzea hain zuzen ere. Bi enpresek sektorearen prekarietatea salatzen dute. Ekin jarraiki, zaintzan lan egiten duten langileek grebara joko dute haien lan baldintzak hobetzeko sindikatuek nabarmendu dutenez, inflazio orokorrak oraindik zailago bilakatu du sektoreak pairatzen duen egoera. Beraz, egoera okerrera egiten ari dela ikusirik asteartean, azoraren 29. greba eta mobilizazio eguna iragarri dute LAB, CGT, UNSA, SEAP eta Sutsante Sozio 74 sindikatuek. Itzordua goizeko 10:00 emana da Baionako merkatu plazan. Aldarrikapen taula bateratu bat plazaratu dute mobilizaziorako deialdiarekin batera. Hala lehenik eta behin mugabeko kontratazio eta titularizazio masiboak galde egin dituzte langile prestatu diplomatuentzat. Ikaslei begira kalitateko prestakuntza eta baliabide ekonomikoak eskatzen dituzte. Eta soldatan gutxienez 300 euroko handitzea galdetzen dute, baita berehalako eta salbuespenik gabeko 193 euroko esleipena ere. Finean euren lanbideen zentzua eta pertsonen zaintzaren kalitatea bermatzen dituzten lan baldintzak aldarrikatzen dituzte. Bestaldetik elikadura burujabetzaren alde eta makroetxaldeen aurkako manifestazioa egin dute larunbatean Iruñean ikusi. Batetik salatu egin nahi dugu hemen Nafarroan sektore agroalimentarioan dugun errealitatea. Naziarteko merkatuari oso lotuta dagoen sistema bat, oinarrian daukana nekazaritza eta beltzaintza industriala, inpakto oso larriak dituenak ingurumen arloan. Batez ere lurraren eta uraren kutsaduraren arloan. Eta honekin batera aldarrikatu nahi dugu beste eredu bat, beste elikatzeko eredu bat posible dela, elikadura burujabetzan oinarrituta, eta horretarako eskatzen duguna da administrazioa, politika publikoak egin ditzan, transizio bat egiteko, bertako elikadura sistemak eraiketzeko, ingurumena zainduz eta herritar guztiei elikadura osasuntsua bermatuz. Stop agroabeltzaintza industriala, elikadura burujabetza orain. Eta asteburuan jazotako protestez, Zubietako erraustegia ixteko eskatu dute ehunka lagunek Donostian aldeen arteko elkarrizketa bat izan dadila galde egin dute, auziari irtenbidea bilatzeko eta gerrinez nabarmendu dute, ez Gipuzkoako aldundiak ez eta Jaurlaritzak ere ez dutela hitza bete. Zubietako erraustegiaren arira Donostian kezka da nagusi. Arkaitzerrekan, airean eta inguruko lurretan agertu den kutsadura medio, larritasuna azpimarratu du Gurasos elkarteak. Iragan asteburuan manifestazioa egin dute Gipuzkoako hirian, erraustegia ixteko eskatu eta kontrol demokratiko zorrotza aldarrekatuz. Donostiako kursalean ekin zioten orain bai gelditu elkarrizketa konponbidea lelopean. Prebentzioz gelditu, osasuna eta ingurumena bermatzeko. Mobilizazioak babes zabala izan zuen, besteak beste bertan izan ziren Eguzki ekologistak martxan eta Greenpeace talde ekologista, Comisiones Obreras, ELA eta LAB sindikatuak eta Ulia eta Gros auzoko bizilagunen elkarteak. Ehunka lagunek babestu zuten Gurasosek eginda zuen deialdia eta hiritarren artean arraunlari eta surflari mordoa batu ziren. Antolatzaileen arabera 3.000 lagun elkartu ziren protestan.
Erraustegiko substantzia toxiko-kimikoak bertako ibaietara eta lurpeko bideetara isurtzen ari direla salatu du Gurasos elkarteak. Hain justu Añarbeko saneamendu sarearen bidez isuri toxikoak Arkaitzerrekatik Monpas ingurura desbideratzeko asmoa agertu dute Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko arduradunek. Hala Zurriola hondartzako itsasoa kutsatuko litzateke. Testuinguru honetan erraustegiko matxura konpondu arte behintzat funtzionamendua etetea eskatu dute. Arantxa Tapia ingurumen sailburuak pasaden asteartean onartu zuen Eusko Legebiltzarrean erraustegiak ez duela labeak gelditzeko sistema automatikorik, atmosferara isurtzen diren sustantzia kutsatzaileak gelditzeko aktibatuko denik. Garraioaren bueltako helduta berriz, goizeko lehen ordutik Andoain eta Pasai arteko tren zerbitzua etenda egonda eguerdiko ordu bata arte Euskal Trenbide Sarea Donostiako Atotxako geltokian egiten ari zen lanean amaiera atzeratu egin delako. Egoera honetan goizean autobusik ere ez dute jarri aldiriko tren horien ordez eta milaka pertsonari eragin die intzidentziak. Gaurtik goizetik abian beharko luke Donostiako Atotxa behin-behineko geltoki berriak, baina Renferen Andoain eta Irun arteko aldiriko trenen zerbitzua etenda egonda eguerdiko ordu batak bitarte. Dagoeneko normaltasuna da nagusi geltokian. Arazoa non? Bada estazio berria egokitzeko lanak direla eta itxita egonda Andoain eta Irun arteko zerbitzu asteburuan. Eta lanak egiten ari den Euskal Trenbide Sareak gaur goizalderako garez lanak amaitu ez zituenez eta HT-ko lanetan ere arazoren bat izan denez, tarte hori itxita mantentzea erabaki dute eta hortaz zerbitzurik eman gabe egon dira. Hori ala milaka bidaiari lanera edo ikastetxera heldu ezinik geratu dira. 10 eta 11.000 pertsona ingururi eragin dio intzidentziak. Gainera aldiriko tren horien ordezko autobusik ere ez da jarri. Baina esan bezala dagoeneko zerbitzua bere horretan da, hala adierazi du Adifek Twitterreko kontuan, goizkora pilatxuaren ostean. Gauzak horrela geltoki zaharra itxita mantenduko da eta Nasetara Tabakalera ondoko plazatik sartu beharko da. Iñaki Arriola garraio sailburuak iragan astean nabarmendu zuenez, behin-behineko geltokian martxan jartzeak aukera emango du jatorrizko geltokiaren eraikinaren eremuan eta gaur egun zerbitzuan dauden trenbide eta Nasetan jardutea eskatzen duten obren eraikuntza fase hauek garatzeko. Behin-behineko geltokiak 1200 metro karratuko azalera du eta obren ondorengo faseetan berrerabiliko da Atotxako geltoki berriaren behin betiko lurpeko atariaren atal bat bezala. Iraiaren amairan Lakuako gobernuak ofizialki onartu zuen ez dela abiadura handiko merkantzien garraiorik izango Gasteiztik Burgosera eta muga igarotzeko ere ez dela egongo jakin ondoren Unai Fernandez de Betoño Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak Iñaki Arriola lurralde plangintza eta garraio sailburuari galdetu zion ea zer aurreikuspen zituen Lakuako gobernuak abiadura handiko trenerako salgaien garraioaren mugimenduari buruz eta azterlan horien kopia bat ere eskatu bada. Sailburuaren erantzuna honakoa izan da Euskal Igrekoa estatuaren azpiegitura bat da eta Eusko Jaurlaritza plataformako azpiegituren zati bat eraikitzera mugatzen da. Iñaki Arriolak bere erantzun ofizialean gaineratu duenez 1997ko informazio azterlan batek salgaien garraio hori aurreikusten zuen eta uler daitekeen moduan salgaien trafikoa trenbidez egiten bada, errepidez egitea saihesten da. 2012an ordea honako hau adierazi zuen garraio sailburuak aurreikuspenen arabera abiadura handiko trenak 1100 kamioi aterako ditu errepidetik egunero estimazioa orduan ere sailburu zen Arriolak berak egin zuen Euskal Igrekoa izeneko argitalpen batean bertan jasotako ondorioa da abiadura handiko trenak 1056 kamioi aterako lituzkela errepietatik mugan eta 2051 kamioi ibilbide osoan Euskal Igrekoaren eraikuntza Araba Bizkaia eta Gipuzkoako errepideetatik aterako duen ustezko kamioi kopurua hasieratik izan da Lakuako garraio sailburuak behin eta berriz erabili duen propaganda elementu nagusietako bat. Horretan gehien ahalegin duzena Nuria López de Gereñu izan zen 2008an adierazi baitzuen 10-12 edo 15 urteko epean Euskal Autonomia Erkidegoan salgaien garraiorako gaitasuna 400 haziko zela, hau da urtero 800.000 kamioik daramaten zamagatik.
Ordealakoako gobernuak uztailean erabaki zuen Ezkioko abiadura handiko trenaren geltokia eraikitzeko kontratua bertan bera guztean, ez baitu uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan amaitzea baino garestiagoa izango litzateke Udan Arbeok azalduko digu. 16 urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik, eta HT-an erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gasto 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkioko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Berez obrak amaitu da izan beharko luke. Otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren sailak adierazi du enpresari 2 luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen. Kontua da bigarren luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuen Iñaki Iriondo kazetariak naiz hedabidean jakitera eman duenez. Euskal Trenbide sarea kontratua bertan bera uztea erabaki omen du ez baituelako uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestago izango litzatekelako. Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentze lanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarroaren eta Euskalearen konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea Ezkiokoak. Euskal Herria Baik azaroaren 26an Baionan bukaera eman dio, joan den uztailean ezagutzera eman zuen lehen kongresuari arrakasta handiarekin iragandela adierazi du Ezkerreko abertzaleak biltzen dituen mugimenduak, Lapurdiko hiriburuan ikusi den irudiak islatu duen gisan. Goizetik Baionako elkarteen etxean prestaturiko gela jendez betea zen eta egin diren bozketetan 255 kidek parte hartu dutela, jakinarazi du Euskal Herria Baik. Hilabeteotan eztabaidagai izan duten eta alderdi abertzalearen ildoa marraztuko duen aintzinagoaz txostenak bozen ehuneko babesa jaso du militanteen artean azaroaren 9 eta 10 artean antolakuntzaren txostena 77%ko bostean babestua izan ondotik, kongresuak ondoko 4 urtei begira arituko den zuzendaritza berria ere argitara eman behar zuen aurpegi berriekin eta kideen 94%ko sustengoarekin 13 lagunez osatuko da. Nikolas Blain izango da koordinatzaile orokorra eta Matilde Ari bozeramailea. Ordea, Mikel Zabaltzarri ekimenak gutun bat bidali dio Deniz Itsasori duela 2 urte Espainiako gobernuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan duen ordezkaria Donostiako udalak Zabaltzari egin zion omenaldian izan zen, eta Itsasok adierazi zuen keinu pertsonal bat zela hura eta Madrilen jarrera aldaketa bat zetorrela. Bada larun batean herri ekinaldiko ordezkariek gogorarazi ziotenez halako ardura instituzionala eta politikoa duena ezin da geratu keinu pertsonaletan. Horregatik eta ikusirik jarrera aldaketarik ez dutela sumatu, galde egin diote Zabaltzarekiko konpromisoa har dezala eta Madrilek poliziaren indarkeriaren biktima gisa aitor dezala. Hemen elkartu gara Mikel Zabaltza bergogoratzeko eta berarentzako eta beren modura tortura zein estatuarengatik eratorritako beste indarkeria mota jasan dutenendako aitortza, justizia eta erreparazioa exigitzeko asmoz. Egun hauetan, Nafarroako torturatuen sarearen ahotsetik ere zenbait datu ezagutu ditugu. Dagoeneko 851 pertsona torturatu eta 1040 tortura kasu identifikatu dituzte eta oraindik ere lan horretan dabiltza. Zure senide desagertuan non dagoen jakiteko ezintasunaren aurrean irekitzen den zulo beltzak berreskuratu ahal izateko itxaropenak irensten ditu. Bortxazko desagertze bat amaitzen da pertsona bizirik edo gure lurraldean ezagutu ditugun kasu gehienetan bezala, hilik aurditzen denean.
Estatuak giza eskubideak urratu digun pertsonei oinarrizko beste eskubide bat ukatzen digu. Gertatutakoaz egia jakiteko dugun eskubidea. Estatukoak ardura jokatu behar du. Ekintza edo jarduera propioetan izan dituen konplizitateak onartzea. Jarrai dezagun, Mikel Naparra eta besteen argia bizirik mantentzen. Egia, justizia eta erreparazioen bidean, atsedenik ez. Gora, Mikel! Eguneko berriekin bukatzeko aldizkiroletara salto esan dugu dagoeneko Arabako bola jokoa iragana eta etorkizunaren arteko zubia da, eta hori gertutik ezagutzera hurbildu da Hamaika Telebista, Adi. Arabako bolatoki gehienak eliza, udaletzean edo herriko tabernaren ondoan kokatzen ziren. Izan ere, kokagune estrategikoa zen jendea erakartzeko eta kirola bultzatzeko. 18. mendera arte etzen lurraldean finkatu, eta 19. eta 20. mendeetan lurralde osoan zehar zabaldu zen. Gaur egun 650 parte hartzaile daude, gehienak Arabako Lautadako herrikoak. Federazioak kirola indartzea eta bultzatzea du helburu nagusi, zehazki gazteen artean. Historiaren arabera esaten dute 15. mendealdean ja jolasten zen, baina gehienetan jolastu denean izan da 19. eta 20. mendealdean, ja finkatu zen gehiago herri guztietan. Estatu Batuetako boloak ez dauka zerikusirik, hemen bakarrik bola txiki bat, 2,5 kiloen arteko pisua dauka, eta 4 bolo besterik ez daude. Eta normalean kokatzen zara ohol batean, eta bota behar duzu bola, 20 metroko luzaera daukan ohol baten gainetik, hasieratik bukaera daño joan behar da horren gainetik, eta bota behar du hor azkenean kokatuta dagoen boloa. Eta horrekin bota dezakezu beste boloak, eta bolarekin aurrera doan bitartean ere bai. Ezkerraldean daude 2 bolo kokatuta eta eskuinaldean badago beste bat. Orduan, bolo bakoitza dauka bere izena, eta lehenengo bota behar duzuna da, oholaren bukaeran dagoen bolo hori. Pizkat besteak, baino pizkat lodiagoa da. Eta, bueno, bolo hori kanton deitzen da, eta hori da garrantzitsuena. Hori botatzen ez baduzu, besteak ez dute zertarako balio. Badaude txapelketa batzutan 6 bolo botatzen dituena, jokalari bakoitza 6 bolo botatzen dituena, gero badaude beste batzuk 3 bolo, besterik ez dira botatzen, eta hori txapelketaren arabera. Gero txapelketa batzuetan 6 pertsonak botatzen dituzte, beste txapelketa batzuetan 5 pertsona, beste bat adibidez emakumeen txapelketetan 3 emakume dira parte hartzen dituztenak, eta umeen edo gazteen txapelketetan 2 gazte parte hartzen dute. Aintzinean, 1000 pertsona inguru bazkideak ziren, baina orain adibidez aurten, 2022an, 633 bazkide gara, eta bai batezera Lautadan. Adibidez, mendialdean oso bolatoki gutxi aurkitzen dituzu, lehen zeuden gehiago, baina orain batez ere Lautadan. Gasteizen adibidez badaude bolatokiak, baina taldeak bereziki ez daude. Osea, bai, gehienetan jolasten ditugunok gara herri batekoak. 12 urte bete arte ezin duzu jolastu. Orduan, edo zure senideren bat jolasten du, edo zaila da jendea erakartzea. Honekin asteleheneko kontuak aipatuta iritsi da albistegiaren bukaera. Hala ere, berreskuratutako elkarrizketari heldu baino lehen beste kontu bat jendea erruz batu zen ostiralean mugimendu feministak indarkeria matxistaren kontra antolatu zituen protestetara, manifestazio jendetsuak egin zituzten hiriburu eta herri nagusietan eta arazoaren atzean dauden bortxeen askotariko izaera azaltzeko ahalegina egin zuten guztietan errotik erauzteko eskatuz. Hala ostiraleko irudiekin utziko zaituztegu jarraian, gero iragan astean Miren Elgarresta Emakundeko zuzendariari eginiko elkarrizketari pasoa emateko. Beraz horren bestez, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondizan eta bihar arte. Aurtengo aldarrikapen nagusia da alde batetik salatu nahi dugu violentzia instituzionala.
ze sistema jartzen dau biktimengan arreta eta ez erasotzaileengan. Guk uste dugu hausnarketa sakon bat egin behar dala, aurten ez zenbatzeko biktimak, aurten zenbatzeko erasotzaileak. Eta egunero bezala, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan, gurean daukagu Miren Elgarresta, Emakundeko zuzendaria, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion guztioi. Bueno, azaroren 25, emakumeen aurkako indarkeriarekin amaitzeko eguna, eta urten egindako kanpainan gizonengan jarri duzue fokua. Zer ez duzu ulertu nahi, bakarrik bai da baietz leloarekin. Nondik dator planteamendu hau? Bueno, egia da testu ingurua egokia zen, aurtengoa, baina izan da aspalditik edo guren artean eta barajatu egin diren eta gaien artean, ez? Eta baitare gure gogoetan egiten zana zen gehiegitxo jartzen genuela fokoa biktimarengan, emakumeengan, eta bazen garaia gizonen aurrean eta interpelazio hori edo jartzea. Eta horrela, egia da baitare testu ingurua egokia zen, guretzako hainbat faktore tarteko eta usartu egin ginen, gainera niretzako baitare beste elementu gehigarri bat eta berritasun bat, eta izan da erakunden artean aspaldiko partez modu bateratuan eta egin diogu honi aurre. Eta nolako harrera izan du, batez ere gizonen artean, kanpainak? Bueno, nik oraindik ez dut pulsatu gizonen artean, bakarrik eta nire inguruko hurbilekoan, eta baitare gutxi batzuekin. Nik uste dut oso harrera ona izan duela, niretzako irudian eta, nolabait oinarri kontzeptual bat ere atzean ere badago, eta oso ondo bereiztu nahi genuen gizonezko kolektibo gisa, gizonez osatuta, eta nolabait gizon erasotzaile horiek bereiztu egin nahi genuen, baitare fokoan jartzea arazo honetan, violentzia matxistaren arazo honetan gizonezkoak eta badaude, eta gizonek nolabait interpelatu egin behar dietela beste gizonei, ezetza horretan ere, jarrera egoki bat emateko. Ematen du ezta, urteak igaro ahala, aurrera pausuak eman beharko liratekela, matxismoa alde batera ustean, baina zein puntutaraino jarraitzen du errotuta matxismoak Euskal Gizartean? Oso errotuta dago, Euskadiko gizartean eta beste kultura guztietan ere, mundu osoan ezaguna den arazo larria da. Eta nik uste aurrera pausok, ala eta guztiz ere, nik uste nabarmena direla, eman ditugunak, azkeneko urte hauetan, bereziki nik uste dut modu berezi batean bizitzen ari gara, berdintasunaren beharra, gizon eta emakumeen artean, berdintasunaren beharra, azkeneko urte gutxi batzutik eta ona, ez? Berdintasun politikak eta bigarren mailatik nik uste lehen lerrora etortzeko momentua badu, eta nik uste dut aukera hori ezin dugula galdu. Dena den, eta gizartean oraindik ere entzuten dira falazia eta argumentu ezakete nola definitu, ez? Baina indarkeria ez du generorik bezalako hitzak, feminazi bezalako irainak, ezta? Nola hartu ez, edo nola aurre egin matxismoari modu integral batean?
Horrelako kanpainaren bitartez eta hainbat ekintzak ere bultzatuz. Hori prozesuaren zati bada. Eta ez gaitu harritzen, naiz eta, desde luego, gustoko mezuak, gustoko jarrerak eta izan, ez? Gustoko ez izanak. Orduan, nola jarraitu dudarik gabe berdintasun politika gehiago sustatzen, gehiago sozializatzen, gehiago hurbiltzen gizartearen gana, eta, hainbat elementu daude. Arazo konplexua da, violentzia, eta konplexutasun horretan hartu behar da modu sistemikoan, eta behar dituguna dira ekintzak, estrategiak benetan adimentsuak. Ze askotan esaten da oso arazo konplexu baten aurrean bideratu behar da baitare modu konplexuan, eta ni ez nago adoz. Nik uste behar dugula gure adimena, gizarte moduan eta modu adimentsuan eta honi aurrera egitea. Gazteen artean ere antzematen dira, ez? Horrelako kezkarako bazantzuak, horrelako jarrerak, horrelako dinamika batzuk ere, ez da? Azkotan bromen testu inguruan egiten direnak, ez baina erroan matxismoa dagoela. Gazteak dira gure gizartearen zati importante bat. Eta gazteak egiten dute txiki-txikitatik eta mimetizazio horretan eta errepikatu helduok eta dauzkagun jarrerak. Bertan horregatik eta sarritan esaten dut, ezin dugula gaztengan zama guzti hau jarri. Gizarte osoaren arazo bada eta zalantzarik gabe gazteekin modu berezi batean lan berezi bat egin beharko dugula. Belaunaldi berrietara erreparatzea ezinbestekoa izango da. Ezan ere, ekin beharra dago, hainbat aspektutan, kalean, etxean, lan esparruan, epaiteketan ere, instituzioetan, ikusi dugu esaterako azken astean, zenolako dinamika sortu den Madrilgo Kongresuan, Irene Monteroren aurkako irainak tarteko, atzokoan beste kakotx batez, igo zirenak, nola ikusten ari zara gertatzen ari den ustea? Egin behar deuna da, zalantzari gabe, violentziaren arazo sozial honen aurrean, benetan politizazio hortik eta kanpo egotea. Benetan, preokupantea edo kezkatzekoa, kezkagarria izan da, lege honen hasierako ibilbidean, izan duen lehenengo emaitza. Baina nik uste gauzak argitzen doaz, eta, lehenengo azterketa batean ikusi da arazo tekniko bat dela, beraz ezin duguna da arazo tekniko judizial bategatik lege oso bat, lege oso ondo eraiki den eta lege oso bat auzian jarri. Lehentxago aipatu duzu, ez? Aurten gizonen jarri dela erantzukizunaren foku hori, baina aspaldian eta duela urte asko, ez ikusi dugula askotan emakumeen gain jausten dela ardura hori. Etxeetatik hasita ere, ez? Gertatzen da hori askotan. Horrela sozializatu gea. Eta, tamale sozializazio eredu hori, dirau gure gizartean, eta sozializazio horretan nolabait edo gizonei eman zaio violentzia erabiltzeko prerrogatiba, ez emakumeari. Eta, zentzu horretan, sozializazio horretan, ahalduntze prozesuetan, emakumeen ahalduntzen prozesuetan, ezaugarrietako bada, ez hitza. Eta ez hitza horretan aurkitzen dira gaur egunen eta gizonak, eta hori gestionatu egin behar da. Eta ez hitza gestionatu, eta legearen eta pixka bat fokua jartzen du nolabait edo baiezkoan, emakumen konsentimentuan edo jarri behar dela baitare erreparatu egin behar diegula horri ere. Jasarpenen eta indarkeriaren ardura soilik ez, batzutan ere justifikatzera ere heldu da emakumeen jarrerak edota arropak direla eta ez da, epaitegietan ere ikusi izan da hori. Epaitegietan ezagunak izan dira, azkeneko epaitu izan diren kasu askoen artean, baina ez bakarrik epaitegietan, baita familian ere, gure hurbileko, gure gizarte hurbileko espazioetan ere, gurasoak alabei ematen tzaien eta mezuak, nola dijoazen eta jantzita kalera, ardura modu niretzako desproporzionatu batean edo behintzat desoreka batekin eta emakumengan jartzen da. Eta, kasu honetan
ondo zehaztu egin behar deu, hemen ardura bakarra erasotzen duen gan jarri egin behar dela. Hezkuntza alorretik, ez, gizarte mailan ere ekin beharreko gaia da orokorrean. Zalantzarik gabe. Eta gainera, hezkuntza, familian, lagunen artean, esparru guztietan, eta zergaitik askotan esan izan ohi dugunez, hau arazo estrukturala badela, modu estrukturalean eta eragin egin behar deu. Eta hezkuntza mailan eta esparru guztietan nik uste dut gaur egunen tresnak asko baditugula garatzeko. Eta niretzako modu serioan garatzeko. Hezkuntza alorra aipatu duzu eta horretan badaukagu eredu bat eskidetza dela. Gaur egunen eta bigarren plana martxan jarrita dago, eta nik uste serio hartu egin behar direla, plangintza guzti hauek genero ikuspegia txertatuta daukatenak eta benetan daukaten horizontean, hortzimugan daukaten eta funtsean, berdintasuna da, eskubideak, emakume eta gizonen eskubideak. Kanpainari helduta uste duzu gizonen artean badaudela hainbat jarrera matxista direnak, oinarrian normalizatuak daudenak? Asko daude normalizatuak, horiek deseraiki egin behar direla, baina badaude baitare gizon asko, jarrera eta portara hoien eta zalantzarik gabe kontran daudenak, maskulinidade berri batzuk eta aldarrikatu egiten dutenak. Eta hor prozesu horretan horti dago, deseraiki egin behar ditugu, orain arte, iraun diren eta eredu desegokiak gizon eta emakumen arteko harremanean erabili izan direnak, eta eredu berriak, berritzaileak behar ditugu, eta hoiekin eta egin behar dugu aurre. Indarkeriaz hitz egitarakoan ere ezin dugu ahaztu kalea, ez? Kalean ere ez dagoelako oraindik ere berdintasunik, udan zehar ikusi dugu zer gertatu den ziztaden kontuarekin, perspektiba hartuta zer esango zenuke gaiaren inguruan? Nahiko denboraz eta gara izibili ginen ziztadaren kontuan beste violentziaren forma bada, emakumei eta nolabait mezu bat helarazteko bideratu den forma berri bat ezaguna zena, zorionez, eta aurrela esan behar deu, ziztadarekin etzi joan sustantzi kimikorik eta sumisio hori eragiteko, zorionez, baina alare beste violentziaren forma bada eta desegokia eta zalantzari gabe irmo niretzako gaitzetzi egin behar den esperientzia bat izan dela. Baina aurrez neurtu egin zen, gidabarruan ere txertatu egin zen, nola egin behar zitzaion horri ere aurre, eta tresnak prestatzen eta bultzatzen ari gara. Kontziliazioaren eta zaintzen gaia ere hor dago, ez da? Nondik jo behar da? Momentu honetan jakin badakigu eta berdintasuna, justizia eta gizarte politikako departamentoaren barruan estrategia bat edo garatzen eta diseinatzen martxan jartzen ari direla, niretzako hori bada albiste ona, eta zaintzarekin ere horri ibilbide luze bat ere badaukagu. Zaintza ere gizarte honetan prestigio gutxiko lanbide bat izan da, gainera oso feminizatua izan dana, eremu pribatuan eraman izan ohi dana, baina emakumeok eta merkatu laboralera edo hurbildu garen momentutikan, benetan hortxe zaintzak hartu duena izan da erdiguna. Eta erdigune horretan eta hor interpelazioa guztiz gizarte osoarentzat eta badijua. Instituzioak barne noski, baina baitare enpresak, familiak, komunitatea, merkatua bera, antolatu egin behar gea, zaintza horri bide bat emateko. Emakumearen aurkako indarkeriaren izebergaren punta horretan egongo lirateke erailketa matxistak, ez da? Nola eragin daiteke erakundeetatik? Erailketa matxistak soilik ez, beste eraso guztiak ere bai. Hori nolabait irudikatu edo erabili izan da irudi hori denok irudikatzeko benetan arazo estruktural horretan eta zenolako gorputza duen. Eta izeber horren azpian violentzia motak, harinak, larriak, danetarik, dudarik gabe, ezagutzen duguna da, izeber punta horretan dagoena. Eta berdintasun politikaren bidez, jakin badakigu, azpian dagoen guztia, azaleratu egingo dela. Horretarako ere prestatuta egon behar dugu. Nola
prebentzioa, sensibilizazioa eta tresna guztiak martxan jarriz, modu paraleloan eta indarkeri kasuak eta erasotuak diren emakumeak hartatu egin behar ditugu eta erantzun egin behar dugu modu egoki batean, baina aldi berean prebentzio lana eta sensibilizazioa gure gizarteari mesede egingo diona eta hortxe esan dugun bezala benetan modu eraginkorrean eta modu erreal batean berdintasuna lortzeko gizon eta emakumeen artean. Eguneroko jarreretatik hasten da lana, ez? Kanpainan eguneroko gure harreman horretan gauza txikietatik eta hasi behar dugula. Kontutan hartu behar duguna da, birpentsatu egin behar ditugu gure jarrera asko, zenbateraino eragina duen, beste pertsonengan, beste emakumengan, gizonengan eta nola gutxietsi egiten ditugun hainbat kolektibo, kasu honetan emakumen kolektiboa, eta gutxiespen horretan ere badago botere harreman batean nun apurka violentzia larri batera eraman dezakena. Zer esana ematen ari da ere translegeak, gaurkoan kongresuan bosketa izango duena, zein iritzi duzu gertatzen ari denaren inguruan? Eskubidearen kontuan ere, genero identitate bestelakoak eta hartzen dutenak beren hortasunean eskubide guztiak dituztela. Eta zaindu egin behar ditugu pertsonaren eskubide guzti horiek. Beraz, horretan nik ez daukat beste iruditzen zait bide bat egin beharko dutela, emakumeok eta baita ere gure berdintasunean eta generoa ere hor txertatuta dagoena, baina kasu honetan maskulinizazio eta feminizazio horretan eta guk egin dugun ibilbide bezala eta beraiek ere, eta horretan bide lagunak eta ditugula eta gauza asko partekatzeko ere. Duela hilabete hartu zenuen Emakunderen zuzendaritza, zer moduz doa? Intentsoa doa, pozik ere, aldi berean, lan askorekin egia da azkeneko aste hauetan agian medioekin ere lan importante bat izan dudet eta komentatu izan duguna baita ere, nik uste dut behar dudala baita ere pixka bat barne aldera etorri, etxeko lanak baita ere heltzeko, baina pozik benetan ilusio handiarekin, era berean baita ere gogoratzen ditut eta modu berezi batean nire atzean eta egon diren bost emakumeak, benetan begirune handiz eta hartzen dut eta beraiek jorratu duten ibilbidea, benetan momentu honetan plaza askoze aberatsagoa da. Egitura sendoa dugu. Eta orain behar dugu niretzako egitura horri eta edukiaz eta beste velozidade bat jarri berdintasunaren aldera. Erronkak ez direlako gutxi izango ez da Emakunderentzat ere? Ez dira makalak ez, baina era berean zoragarria da lana. Eta nik uste dut pertsonak erdigunean jarrita eta emakumek eta behar duten momentu honetan dauden ezberdintasunetan eta ekintza positiboak eta martxan jartzeko denon beharra izango dugu. Miren Elgarrezta, Emakunderen zuzendaria, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, benetan. Hurrengora arte. Eskerrik. Eta gaur, astelena da, baina atxerik gabeko astelen horietakoa. Eta zuena? Aurtengo aldarrikapen nagusia da alde batetik salatu nahi dugu violentzia instituzionala. Ze sistema jartzen dau biktimengan arreta eta ez erasotzailengan. Guk uste dugu hausnarketa sakon bat egin behar dela
aurten ez zenbatzeko biktimak, aurten zenbatzeko erasotzaileak. Dardarka zeruak, kaldea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko, minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten direnkiden gatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenen gatik, mundua irautzen duzuenen gatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, badazer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte biztirik da aske behingoz jausi gara. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, jaikutzen gaitu. Nina izanen Judit Marta talea, nina izingrit Paula poitu zenuen emaztea, ni umezurtzutzi zenuen umea, gaur egingo dizun emakumea. Gabon, kuadrilla, ongi etorri, hemen gara berriz ere, eta gaur gainera oso kontu bereziekin, ez da, ekine? Izan ere, sosa pila bat daukagunez, erabaki dugu, aizue, badazpada munduaren akabera gertu dagoenez, goazen gastatzen astera, eta balaxe, zuzenekoetara guztiarekin jotzea erabaki dugu. Horrela esan da, ez dakit oso ondo zer egin behar genuen, baina hobeto azalduko digu Chris Ibarrak, bera Sweet Racheko abeslaria da. Gabon, kaixo? Kaixo. Ongi etorri. Mila esker. Lehenik eta behin eta lehenago azpimarratu nahi dut ze urduri dago horrekin, bere euskerarekin eta erdi euskera, erdi gaztelera, erdi ingelesa egiten baitu. Alegia, guretzat enbidi latza, guzti horiek elkartu ditzakezulako. Ez dakit da, Mirisa, erdi, esan bazina,
guztia oso, hitz egiten dudala ingelesez oso ongi eta euskeraz oso ongi, baina da erdia. Bueno, lasai, ni berdin, baina hizkuntza gutxiagorekin. Beraz, ongi etorri. Esandakoa, diska berria, abestia, erabaki ausartak, mila gauza dituzu, mila proiektu dituzu, eta nik ditut mila galdera zuretzako. Baina lehenik eta behin, nolatan hasi zinean zu abesten, nolatan datorkizu hau? Bueno, ni beti txikitatik handik nengoen abeste, baina nola esaten da, un poquito a escondidas, no? Sin que nadie se entere. Lotxatuta. Bai, asko gainera. Abadiñon gainera? Abadiñon abesten dugu orain, baina ni eginokoa naiz. Bai, eginon bizena... Aupa araba. Aupa araba. Aupa araba. Aupa estrea Michelina. Aztuta dagoen hori, aupa araba. Eta orain Abadiñon abesten dezu, ez da? Abadiñokoa da taldea bintzat. Bai. Sweet Rage. Ondo esan dut? Bai. Sweet Rage, nundi datorri zena? Mezkla da, ahots goxoa esaten dute neokala, eta beraiek dira rockeroagoak, kaineroagoak, eta mezkla hori mixa. Mixa polita. Hor galdera bat, gainera Sweet Rage aipatu duzuela, guri ez ezaguna izitzegun lehenengoa, baina harakatzen hasi, eta ikusten dugu kolaborazio ezberdinak, eta aurretik zetozen beste taldeen garapena, ez? Ondo esango dut, muted edo. Bai. Ondo esan dugu, bai. Bai, ez da? Besteak beste, berritxarraken orbitan ere ibilitako taldeak, bueno, ezakit ez, ibilbide interesgarri baten ondoren dator, Sweet Rage. Bai, beraiek egon dira berritxarrako abesleariarekin, Gorka Orbizurekin, egin dute kolaborazio bat, egin dute Aiorarekin beste bat, Zema Maizkoa, eta Aitor Gorosabelekin Zutagarreko abeslariarekin